Segurazki alain bere buru hor ikusiko dulako reflejatuaz bada argazki bat inbestian, ez? Esan nahi dut, argazki horiek entitate batek edo elkarte batek bidali ditu, baino dena pairatzen ditugun botere harremana dira. Eta orduan, iruditzen zait interesantea, iruditzen zaigu noratabil hori interesantea jendia etortzia, ikustia, eta argazkia begira gelditzia eta pixka pentsatzia, argazkia hau zer da zergatik, niri hau gertatzen, zaitetze gertatzen, konpainian etortzen baldin badia aukera izan konbertsatzeko, hitz egiteko, eta ondokoari gonbidatzeko ere polita da. Polita izango da argazkira ikusketa, bai. Gero ere beste efektu bat ematen dena, nik uste dut emango dena ere izango da, zuk ikustuzu argazki bat, eta ikustuzu agian zuk pairatzen duzula botere harreman hori, bineon akaso ikustuzu zuk eragiten duzun botere bat, ez? Eta hortaz konturatzea izugarria da, ez? Aldaketa hor egon daiteke, ez? Ostra, nik hau egiten dut, ez? Eta agian inkonsienteki, edo betidanik gertatu denez horrela, ez diozu garrantzirik ematen, bineon parean ikustuzunean ispilu bat izango balitz bezala, esan ez, ostra, bai, ez? Eta orduan, gu beti bilatzen dugu hori, ez? Etiketari jarri gabe, nik egin, botere bat eragin, edo nik jaso, ez? Eta orduan, oso ekosistema berezi bat sortuko dela iruditzen zaigu.